Galtzerdi zaharra. Orain dela aste batzuk gertatu zen, laugarren solairutik bota nuen neure burua, eta harrezkero gertatu zaizkidanak kontatu nahi nituzke hemen, niri bederen sinestezinak eta harrigarriak iruditzen baitzazkit. Beno, egia esan niri edozer gauza iruditzen zait harrigarri, eta behar bada ez da horren besterako. Izan ere, Plinio jaunaren oin zimur eta usain txarrekoaz gain, oso gutxinekien bizitzaz erabakiura hartu baino lehenago. Plinio garbitu eta berehala, justu pintza batez balkoiko ezekitokian zintzilikatu behar ninduenean izan nuen neure burua botatzeko ideia. Baina asmo hori ezen berria inondik ere, ezen izan eroaldi bat edo antzeko ezer. Aurrez oso ondo pensatuan neukan. Bizimoduz aldatu nahi nuen. Erabat aldatu, ahalegin hartan bizia galdu behar banuen ere. Anaiak beti esan oizidan, zergatik ezago gustura Galtzerdi izatearekin. Baina anaia eta beni beti izan gara oso desberdinak. Hori gertatzen da biki guztiekin. Jendeak uste duela berdin-berdinak izan behar dutela barrutik ere kanpotik diren bezala. Eta ez. Ez da horrela gertatzen. Anaiak, esate baterako, inoiz ez zuen arazorik izaten. Zuratota zegoen eta bosta sola ari. Kolore beltz igatukoa zen eta berdin zitzaiola esaten zuen. Plinio mutilzarra besterik ez zuen ezagutzen, astean behin baino ez gintuen garbitzen eta hala ere pospozik ura.